Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez, unat magazinera gaur otsailaren 6. eguna dugu, astelen gogorra handitzen dako guretako ezain bertze, zeren bi elkarrizketa interesgarri izanen ditugu gaurkoan lehenik eta behin Josu Reparezekin egonen gara, bera Nafarroko ikastolen elkarteko zuzendaria da, eta, eskusatzat edo hartuko dugu martxoa hasieran ikastolen hain zuzen ere matrikulazio epea irekiko dela, eta erraten genuen bezala, nola baitere, ari horretatik tiraka, arituko gara baitere ikastolen inguruan, zein den haien hezkuntza filosofia, nola ulertzen duten, ze balore jorratzen dituzten, ze kanpainari dituzten abiarazten haien metodologia, kurrikulum barnean, arituko gara kontu kontari horretaz Josu Reparezekin, eta bigarren elkarrizketan berriz Amaia Nausiarekin egonen gara. Berak Komiki Boom izeneko jaialdiaz kontatuko digu, jardunaldi horren 4. edizioa izan ere Antsoainen izanen da, eta kontatuko digu zein den batez ere hor antolatu duten egitaraua. Egitarau oparoa, horietan ezagunena, hitzordu nagusia nolabait ere, Ainoa Blakiz Beltza 2. filmaren estreinaldia edo emanaldia Fermin Muguruzarekin. Guzti hori erran bezala izanen dugu elkarrizketetan, baina has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Otsailaren 6 zen 1828an. Samuel Morsek telegrafo elektrikoa lehen aldiz erakutsi zuen. 1932an protesta ugari izan zen Espainiako gobernuak gurutzeak eskoletatik kentzeko agindua eman zuelako. 1956ko otsailaren 6an Estatu Batuetan izugarrizko protestak izan ziren larruazal beltzeko neska bat sartu zelako Alabamako unibertsitatean ikastera. Eta 1981an Jose Maria Ryan, Lemoizko zentral nuklearraren ingeniari burua, hilda agertu zen. Eta militarrak bahituta zuen aurreko urtarrilaren 29az gero. Goazen, gaurko lerroburu nagusiekin. Azken proposamenari buruz hitz egiteko batzartu dira igande arratsaldean Osasun Saila eta Nafarroko medikuen sindikatuan. Nafarroko gobernuak Navarra-Sumaren erasoetatik aste xuria defendatu du. Nafarroan EH Bilduko kidek beste 16 udalerrietako hautagaitzak berretsi dituzten. Otsailaren 13a torturaren aurkako nazioarteko eguna dela gogoan, eskualdean torturaren inguruko ziklo antolatu duten Nafarroko hainbat herritan. 3 ikastetxek ekintza plana aurkeztu dute aurrezteko eta eraginkortasunerako proposamenekin. Energia xagutzearen aurkako ekintza. 2022an 76.450 bisitari izan zituen Iruñako turismo bulegoak adierazi du sektorea pulsua berreskuratzen ari dela naiz eta pandemia aintzineko zifretatik urrun egon. Guztion Iruña para todas dinamika aurkeztu duten. Aste honetako agenda kulturala. Asteazkenean, azken dantza maisua dokumentalaren proiekzioa eta solasaldia egileekin Zaldiko Maldiko elkartean arratsaldeko 8etan izanen da. Mikel Álvarez Bira, produkzioko kideak eta Izaskun Salazarreta Mikel Sarriegi Aurtzaka dantza taldekoak bertan izanen dira. Hortzegunean, Bertsoaroaren 32. edizioari hasiera emateko bertso jaialdia, arratsaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan. Gai jartzailea Ainoa Larretxea izanen da,
eta bertsolariak Anela Baka, Beñat Gaztelumendi, Etxaun Lekue, Julio Soto, Miren Artetxe eta Saio Alkaiza. Sarrerak 5 euro, Nafarroko Antzerki Eskolaren webgunean salgai. Eta hortziralean, maitasuna baino handiagoa den sentimendu bakarra dago. Antzezlana eskainiko dute Laban itzali telefonoak antzerki zikloan. Nerea Lizarralde Oltzara igoko da arratsaldeko 7etan erantzun hori ematera. Larun batean, Zibibox Kondestablen aurrentzako tailerra, tukan mobila. Kartoizko tukan bat eginen dute aurrek, mugitu ere egiten dena, 8:30 hasiko da tailerra. Malaspulgas antzerki konpainiaren eskutik, ilargiaren atzean, familiako kide guztientzako antzezlana, 6:30 izanen da Atarrabeko Kulturretxean 3 herri kantolatua. Eta Pinotxo Eldarniozko istorioa, Kanti Baganti, konpainia italiar holandarrak, Carlo Collodiren ipuin gordina eta komikoa berreskuratuko du eta arriskuz beteriko gizarte batean agertzen den izaki ezberdin baten istorioa kontatuko dute. 6:30 Baluarten. Eta igandeak Mantapean film zikloaren barnean, Arantza Santestebanen film kutxuna ikusteko aukera izanen da. Le Marche des Femmes Haendai, 6etan Laban. Eta aurkitu gabeko altxorra antzezlana Zirika Zirikusen eskutik Burlatako Kulturretxean atxaldeko 6etan. Aktualitateari errepaso orain egunkarien azalak azertuz. Diario de Notiziasen kasuan lana izpide, garraioak, ostalaritzak, eraikuntzak eta metalak ez dute eskulanik aurkitzen. Nafarroak ez du langilerik lanbide tradizionaletan. Nekazaritzako elikagaien industriako, nekazaritzarako eta sektore soziosanitarioko langileak ere falta dira. Zenen zundaketa batek agerian utzi zuen 2000 lanpostu daude okupatzeko zailak. Argazkian istripua izan duen auto bat ageri da, eta izenburuan 2 pertsona hil dira Ribaforadatik gertu izandako istripuan. Istripua izan duen autoko 3. bidaiari bat larri zauritu da. A68 errepidean, Ribaforadatik gertu 2 pertsona hil ziren eta 3. bat larri zauritua. Berri gehiagotan, Koman, Labriteko aldapan erasoa jasan ondoren, baietz bakarrik da baietz legearen erreformak Sánchez igatzen du, aldaketak bere gain har ditzakegu, diote Podemosekoek. PSOEk behar dituelako Emilio Majuelo historialariaren hitzak indarkeria izugarria dago pobreen eta baliabiderik gabeko jendearen aurka. Eta Diario de Navarran, Volkswageneko 1200 langile inguruk aurre erretirorako adina izanen dute datozen 5 urteetan. Txanda kontratuaren egungo baldintzak urte honen amaieran amaituko dira. Argazkian foruzain bat istripua izan den autoa ikuskatzen ari da, talka egin zuen kamioiaren ondoan. Izenburuan, Bildako Ribaforadako kontrol batetik iesi zioazela. Autoa A68 errepidetik atera zen gune batera eta zuhaitz bat eta kamioi bat jo zituen. Bertze berri batean, soilik baietz da baietz legeak zismak irekitzen ditu gobernuan. PSOEk eta Podemos ez daude ados, araua aldatzeko epea gainean dagoelarik. Eta Gara egunkarian, argazkian, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran oroitzeko monolitoan lore eskaintza. Lerroburuan, Eitzagak Sololuze eta Beltran gogoratzen ditu eta justizia eskatzen du. Zaldibar argituk duela 3 urte eraitsitako zabortegiaren auzian erantzunkizun guztiak argitzea aldarrikatu zuen. Berri gehiagotan Estatu Batuak ispiluaren aurrean. 1600 pertsona hil dira suzko armaz hilabete batean. Baita ere, AHT-aren lanek leze txikin eragindako kalteak izebergaren tontorra direla errandute, Europar Batasunak 0 emisioko industria diruz laguntzeko plana aurkeztu du, eta Joseba B. Giristain konpositorea, Goya sarietarako izendatua izan denaren hitzak, zaila da orain zinetik doinu bat abesten irtetea. Eta akitzeko Euskal Herria irratia. Berri nagusian, ixteko giltza galduta osasuna ari dira. Zapore gazi geza utzi du berdinketak, Arrasaten iritziz bidezkoena banakoa zen. Monkaiolaren aburuz 2 puntu galdu dira. Ante Budimerrek gola egin du 106 egunen ondotik. Darko Brasnakek 100. partidua jokatu du elastiko gorriarekin. Jokalariek 2 jaiegun eduki dituzte eta bihar itzuliko dira Taxoarko entrenamenduetara. Bertze berrian, Paula Garzia guztion Iruña elkarteko kidearen hitzak.
Ezinezkoa da horrela jarraitzea, edozein ekimeni trabak jartzen ari zaizkio Iruñeko udala. Eta azkeneko berrian, Osasunak Atletiken aurka jokatuko du emakumeen kopak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur iparraldeko hainbat lekutan zerua hodeitsu egonen da egunaren hasieran. Baina bertze zonalde askotan ostarteak zabalak izanen dira lehen orduetatik, batez ere hegoaldean. Egunak aitzinera egitearekin batera, hodeia gutxitu eginen dira. Temperaturak behera eginen du. Negu bateko temperatura maksimoekin jarraituko dugu eta minimoak azken orduetan neurtuko dira. Azken orduetan izotza botako du Araba eta Nafarroako zenbait lekutan. Ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta ziertzoak boladaka gogor joko du. Eta bihar giro arras hotzarekin hasiko dugu asteartea eta barnealdeko leku askotan izotza botako du. Goizean iparraldetik hasita lainotzen joanen da eta ondoren hodeiak denera hedatuko dira. Goizetik aitzinera euria edota zaparradak bota ditzake, ugariagoak Nafarroan eta Kantauri isurialdearen mendebaldean. Elurkota 600-800 metrora egonen da eta azken orduetan igo eginen da. Iparraldeko edo ipar-ekialdeko haizea nagusituko da eta temperatura maksimoak 7 gradu azpitik geratuko dira barnealdean. Gurasoak ibiliko dira, hain segur, gaztetxoak aurrak non matrikulatu, non jarri, ibiliko dira gogo eta hoietan, urtero bezala, ikastolak Nafarroan ere badute beren eskaintza eta matrikulazio epea, martxoa aldera erekiko da. Eta hain zuzen ere, ikastolen eskaintza, filosofia, haien jarduera pixkat hobe ezagutzeko aukera izanen dugu, gaur hemen arratsaldean Nafarroko ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Reparezekin gaudelako. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon zai ere. Mila esker gurean egoteagatik, Josu. Erekitzen dire beraz, martxo hasieran, ez dakigu oraindik data zehatz mehatz, ezta? Hori da, oraindik ez dugu data zehatzik, baina badirudi izanen dela martxoko lehenengo astean, eta badirudi 6tik 11 bitarte izango direla aurreinskripzioak Nafarroan. Josu, ni honekin pixkeka altzen naiz, bakizu aspaldi utzi nuen eskolen mundu hori, kursoa pentsatzen dut, uda ondoren hasiko den kurtsorako aurreinskripzioak. Horixe da, 2023ko irailean ikasturte berria hasiko duten ikasleentzako irekitzen da aurreinskripzio epea momentu honetan. Inskripzioa egiteko, ez dakit ikastoletara hurbildu behar den, webgunetik, pentsatzen dut aixe izanen dela, ez? Nik uste dut egokiena dela hori ez, ikastoletara hurbiltzea eta bertan informazioa eskatzea. Ikastolek hainbat jardun prestatzen dituzte familietara iristeko, egiten dira ate irekien egunak, talde txikitan, talde handitan, eta gero badago familia honitz momentu honetan nahiago duena informazio personalizatua izatea eta beraiek bakarrik hurbiltzea. Orduan, erabat irekita daude, hori ez, ikastoletan, informazio hori eskaini, beraien instalazioak erakutsi, eta baita ere askotan, ikastola martxan dagoen bitartean, beraiek behatzea zuzenean, zein den egiten den jarduna egunean zehar geletan. Gaten aldira ikustera? Joaten aldira ikustera zuzenean, nola bilakatzen den hezkuntza egunean zehar gela baten barruan. Eta oderan da hor gurasoa ikusten... Egon daitezke ikusten nola ematen diren. Egun zehatz batzuetan, pentsatzen dutez, horretarako? Egia da, momentu honetan ikastolak ditugula gela irekiak, bukatu dugu aurreko filosofiarekin non zegoen irakaslea gela batetan atea itxita, horrekin bukatu dugu, momentu honetan gela irekiak ditugu, partekatzen dira espazio komunak guztientzat, eta ikasleak oso ohituta daude ere bizitak izaten gelan, eta beraien jarraitzen bere ohiko jardunarekin inongo arazorik gabe. Konta iguzu hontaz pixka gehiago, nola da gelak erekiak daudela, zer nahi? Direla urte batzuk hasi ginen bueltaka, haurrezkuntza berritu behar zela, ikastola beti izan gara oso inkonformistak eta saiatu gara beti garaietara egokitzen eta esperientzia berrietara irekitzen, eta ikusi genuen haurrezkuntzan beharrezkoa zela ezinbestean ematea iraultza bat. Iraultza hori hasi zen hasteko hori ez, ikaslea
bera, umea, mutila, neska jartzen hezkuntza sistemaren erdigunean eta bera izatea ardatza. Orduan, hasi ginen, irakasleen burua ere prestatzen. Irakasleen formakuntza ezinbestekoa da, nahi badugu hezkuntza berri bat egin. Eta honi gero, jarraitu zioten beste interbentzio mota batzuk. Eta horietako bat izan zen, haur hezkuntzako geletako hormak botatzea. Orduan, gela zabal bat dago, bertan daude 2, 3, 4, 5 urteko umeak elkarrekin, eta hor daude hainbat txoko. Daude lasai egoteko txokoak, daude esperimentaziorako txokoak, dago sukalde bat, baina sukalde iaia benetako bat, daude hainbat espazio eta ikasleak modu librean erabaki dezake non egingo duen bere jarduna. Hemen irakasleen papera oso garrantzitsua da ongi bideratzen, baina espazio hauetan bermatzen dugu ere ikasleak berezko dituen zena horiek martxan jarri ahal izatea. Badira zenbait ume, badutenak izugarrizko joera zaintzarako, eta hemen ahal dute 5 urteko umeak zenbait momentutan egon daitezke ume txikiagoen zaintza lan horiek egiten, adibidez 2 urteko umeekin egon daitezke interakzioan. Eta hori gertatzen da. Hori gertatzen da. Eta aipatzen dizunean daudela oso ohituta kanpoko jendea izaten, hasiera batetan gurasoek ere parte har dezakete hasierako hilabetetan eta geratu daitezke gelan umeak nolabait lasaitasun guztia izan arte. Orduan, oinarritzen da gure pedagogia hau konfidantzaren pedagogian eta hori da, umeak sentitzen du ikastolako txokoa konfiantzako toki bat, ikusten du bere gurasoak ere hor egon daitezkeela berarekin hasiera batetan, familia giro horretan, eta konfiantza horretan sortzen den lotura bai hezitzailearekin eta gainerako hezitzaileekin eta umeekin oso sendoa da. Urratsak eman dira azken urte hauetan eta egia da oso pozik gaudela eta Nafarroako 15 ikastolek egin dutela prozesu guzti hau. Egin dira espazio berriak, irakasleen formakuntza oso modu berezian zaindu da eta egia da ume zoriontsuak ikusten ditugula gure geletan. Ideia bat egiteko, irakasleek zer ikasi behar izan dute, leheno etzakitenak edo hortan formatu ez zaudena? Bueno, gure formazioa, bai magisteritza eskolan edo bai unibertsitatean egon da askotan oso oinarrituta iraganeko kontuetan, eman zaio garrantzi izugarria, memoriari eman zaio garrantzi izugarria, nolabait pentsatzeari irakasleak dakiela dena eta ikaslea dela utzi dagoen ontzi bat eta irakasleak bete egin behar duena. Orduan, aldaketa hori oso garrantzitsua da. Umeak badauka bere mundu propioa, umeak baditu bere esperientziak, umeak badakar bere bizitza afektibo propio bat ere etxetik. Eta hori ere kontutan hartu behar da. Umea ez dago utzik, umea bere mundu osoa dauka. Orduan, laguntzea umearen gandik ateratzen bere doaiak, bere gaitasunak, hori guztia oso garrantzitsua da eta hori irakaslearen paperik gabe ezinezkoa da. Ezin daitezke izan umeak isilik, lerrokan jarrita horrela, nahi badugu adibidez kooperatiboak izatea. Orduan, hori guztia hasi behar da txikitatik martxan jartzen eta irakasleak izan behar du formakuntza hori. Hau ez delako bapatean bat altxatzen da esaten, gaurtik aurrera ziko naiz ez dakit zer gauza egiten, ez? Ze gure formakuntza da, esan dizut, aurreko, ez bakarri mendeko, aurreko mendeetakoa. Orduan, guzti horrekin puskatzea eta modu berri hauei aurre egiteak suposatzen du irakasleak formakuntza jasotzea, laguntzea eta baita ere ikustea, hori ez, egiten duen lana, egokia dela, izango dituela beste kide batzuk eta lan hori partekatua izango dela, eta elkarrekin ere ikasiko dugula modu berri hauei aurre egiten, ez? Eta modu berri honetan ere nola jokatu ikasleekin, nola jokatu familiekin, eta baita ere nola ikasi egoera guzti berri hauek ebaluatzen. Akaso norbaitek pentsatuko du, baina horrek ez du ekarriko aurrak, nola erran, ez gaitasunak aso, baina bai eduki gutxiagorekin egitea aurrera hezkuntza sisteman, memoria gutxiagorekin, ezagutza eduki gutxiagorekin. Nik uste dute hezkuntzaren munduan beti ibili garela zenbait holako eztabaidatan, ez? Eta egia da selektibitatea izan dela hor enbutu bat izan duguna, ez? Hor neurtu behar dielako ikaslea dituen zenbait ezagutza, lortu behar diolako hori gainditzea pasateko unibertsitatera. Egia daia urtea daramatzagula esperimentazioan,
eta egia da gure emaitzak erakusten digutela bide honetik goazela. Askotan erraza da esatea hezkuntzan, gara kalitatezkoak gara, hori oso erraza da, baina ez dakit, guk ikastoletan beti baliatu dugu gure hezkuntza beste kanpoko datuetan ere, eta guretzako datu garrantzitsuak dira, gure ikasleak ze emaitza lortzen dituzte hizkuntza eskolara aurkezten diren frogetan, esaten dugu guk nahi ditugula ikasle euskaldunak eleanitzak. Guretzako zein da datua, zenbat ikasle aurkezten dira kanpoko froga horietara hizkuntza eskolan, eta zenbate gainditzen dute. Gaur egun esan dezakegu, hori gure ikasleen ia 100%, 95%, lortzen du B2 euskaran DBH bukatzen duenean. C bata, euskarazko irakasle izateko titula eskuratzen dute, aurkezten direnen 60%ak batxilergo lehenengo eta bigarren mailan. Orduan gure datuak garrantzitsuak dira ikusteko metodologia aldaketa hauek ez dutela eragin horren beste gure ikasleen benetako formakuntzan. Egia da gizartea aldatu dela guztiz eta ez duela zentzurik pasatzea gure bizitza ikasten, agian inoiz erabiliko ez ditugun zenbait kontzeptu eta datu. Gure planteamentua da oso oinarritua kompetentzietan, eta kompetentziak dira, eta hori da egin dugun autua, askotan kentzen ditugu zenbait eduki, eta lehenesten duguna da ikasleak ikasten dituen ezagutzak, prozedurak eta bar, praktikan jartzea eskola kanpozko hainbat eremutan, bere bizitza personalean behar dituen egoeretan, orduan ikaslea jasten ditugu egoera desberdinetan non ikasi duen guztia. Ez bakarrik momentu jakin horretan, azkeneko aste edo hilabete horretan, baizik eta ikasi dituen hainbat ezagutza prozedura urtean zehar edo aurreko urteetan praktikan jarri behar dituen egoera bati irtenbide bat emateko, eta egoera horiek esaten dudan bezala dira askotan bere bizitzakoak ere. Balioetan oinarrituagoa dagoela erran daiteke, edo okertzen naiz lehen, aipatu duzulako kooperazioa nolabait ere sustatzen dela, ere bilatzen da, pentsatzen dut, ikasle horiek izatea ere, zain nola erran, gizakiak, jendartean modu, ez dakit, justu batean edo duin batean integratzen aldiren pertsona. Zalantzari gabe hori da, esan dudanean jartzen dugula ikaslea erdian, guretzako ikaslea gauza asko da. Ikaslea da, bai, eremu mentala, eremu, intelektuala, baina da asko eremu afektiboa, eremu emozionala, eremu soziala. Eta hori da guretzako pertsona, pertsona dituen eremu guzti horiei aurre egin behar zaie. Eta eskolak askotan egon dira oso zentratuta ikaslearen alderdi intelektualean, garapen horretan, beste gauzak albo batera utziz. Eta guretzako hori ezinbestekoa da. Umeak ezagutu behar du bere burua, umeak izan behar du bere buruarekiko konfidantza aurre egiteko hainbat konturi. Eta zalantzari gabe umeak ikasi egin behar du ere beste batzuekin konpartitzen. Ikastolok badugu bereizgarri bat kooperatiba gara eta guretzako balio kooperatibo horiek ikasleengan garatzeare oso gauza garrantzitsua da. Eta horretarako noski jartzen ditugu praktikan, hainbat eta hainbat baliabide, hainbat esperientzia, ikasleek hori gara dezaten txikitatik hasi, beraien ibilbide akademikoa bukatu arte. Honetan urrats garrantzitsuak eman dira, ikastoak esan dut direla inkonformistak, aintzindariak izan ginen baita ere bullyingaren kontrako programak ezartzeko garaian. Lortu genuen akordio bat Finlandiako Unibertsitatearekin eta KIBA programa urteak dira ja ikastoletan martxan dagoela. Eta helburua hain zuzen hori da, jazarpena saiatzea desagertzen gure geletatik eta gure gizartetik aldugun neurrian ere. Urrats hauek guretzako beti izan dira garrantzitsuak, gizarte justuago bat, gizarte egokiago bat lortzea, eta horretarako eskolak betetzen duen funtzioa aurrera eramatea. Eta gaur egun balioak guretzako garrantzitsuak dira, ikaslea izatea arduratsua, bere buruarekin, besteekin, ingurugiroarekin. Garrantzitsua da, elkarlana ere sustatzea eta besteak laguntzeko joera eta grina hori ere izatea.
pandemiak erakutsi digu, eskolak ere bete behar duela funtzio hori, ez? Besteak babestekoa, besteak laguntzekoa, besteen zaintza praktikatzeko. Orduan, horretan dihardugu eta guzti honek bai dakarrela, hori ez, eskolako giro hobeago bat, eta dakar ikasleak ere bere buruarekiko beste autoestimua bat izatea. Hain zuzen ere, aipatzen duzun hori gauzatzeko edo garatzeko badituzue bertzeak bertze bi kanpaina, horietako lehenengoa aipatuko dudana, JUL kanpaina, badut uste generoa lantzen duena, okertzen naiz? Ez, JUL kanpaina da kanpaina bat Nafarroako ikastolek martxan jarri zutena, gaur egun baita ere edatua dagoena Euskal Herriko gainerako ikastoletara, eta kanpaina hau sortu zen justu aurten 25 urte, eta hasi ginen irakurzaletasuna bultzatzeko kanpaina bada. Irakurzaletasuna sustatzen da ikasleak gustoko dituen liburuak irakurriz, bideratzen ditugu baita ere irakurketa egokiak egitera eta irakurketa horietan topatzen dituzte hain zuzen ere berdintasuna, genero desberdinak, elkarbizitzarakin lotutako hainbat kontu, eta esan behar da JUL izena datorrela, hori ez, izen hori duen liburu batetatik. Eta liburu hori da izan zen lehenengoetakoa jazarpenaren gaia lantzen zena. Liburu oso gordina da. Ikastolen elkarteak lortu zuen nolabait izatea jabegoa liburu horrena eta euskarazko lehenengo edizioa hemen egin zen Nafarroan, eta esaten duan bezala lantzen da gaur egun Euskal Herriko ikastola askotan, milaka ikasle hartzen dute parte urtero beraien gustokoena izan den liburua bozkatzeko prozesu horretan, eta horretan ere, esan dut bere gustoak adierazteaz gain, zein izan den gehien gustatu zaien idazlea eta ilustratzailea, jartzen dituzte praktika baita ere prozedura demokratikoak, beraien bozka ematen, eta ikasleak parte hartzen dute baita ere prozesu guzti horretan, Eta kanpaina bukatzen da, hori ez, gustokoenak izan diren idazle eta ilustratzaileei sari bat emanez, eta saria beti da Nafarroako artista baten artelan bat. Horan, kanpaina honetan ere gure berezko balio hauek lantzen ditugu, Beti irakurzaletasunaren bitartez uste dugulako irakurzaletasunak eramaten gaituela, hori ez, mundu berriak ezagutzera eta mundu berriak izan daitezke mundu intelektualak, mundu afektiboak, mundu benetakoak eta irudikatuak, eta jartzen gaitu esperientzia aberasgarri baten ondoan. JUL kanpaina beraz, aipatu dugu, eta lehen erranduzu baitere jasangarritasunarekin egiten dituzuela, zuen saiakerak nola baitere horko pertsonaiek izateko harreman errespetuzkoa naturarekin, eta horretarako adibidez, badakit zentratzen zaretela, janarian, jangeletan, ematen den zerbitzu horretan. Bai, jasangarritasuna da kontzeptu bat oso zabala, ikastola beti praktikatu izan duguna, nik esango nuke hasiera-hasieratik, eta jasangarritasuna ditu alderdi asko. Adibidez, Nafarroan da ikastolon ikur bat, da festa bat, kontziente gara festa horrek eragiten duela ere CO2 isurketa handiak egotea gure mugitzen ditugun autobus, kotxe eta barren ondorioz, eta horri erantzun bezala sortu genuen oinez basoa egitasmoa, eta aldi oro oineza ospatzen den herrian edo inguruan sortzen dugu baso bat. Dagoeneko 12 baso sortu ditugu Nafarroan, milaka eta milaka zuhaitz landatu dira baso hauetan. Zuhaitz horiek hasi dira batzu sendotzen, lehenengoak 2010ean landatu ziren, eta egin dira beste egitasmo batzuk horren inguruan, sortu dira ere urbaltzak, igelak eta bar hasi daitezen, aurten jarriko da martxan Tafallan azkenengoz oinez egin den herrian hegaztiak behatzeko toki bat eta jarriko da martxan olako behatoki berezi bat. Orduan, guretzako hori oso kontu garrantzitsua izan da betidanik, Eta beti saiatu gara, Nafarroago berdeago bat egiten ere, eta gure ekarpena horixe da, urte oro baso bat landatzea. Horretaz gain, eskola mundura etorrita jasangarritasunak ditu alderdi asko, birziklaiarekin lotuta daudenak, inguru giroaren ezagutzarekin,
Eta diozun moduan, jantokiak ere guretzako hartu dute toki garrantzitsu bat, ez? Elikadura egoki bat, erabat beharrezkoa da pertsonen osasunerako, eta martxan jarri ditugu jantoki osasungarria deitzen ditugunak. Eta bertan, lortu ditugu akordioak inguruan dauden ekoizleekin, eta jasotzen ditugu beraien produktuak. Ez da, beti dira, produktuak hori ez, 0 kilometrokoak, ez? Bertakoak, garaikoak, osasungarriak, eta hori sustatzen dugu baita ere planteamendu erabat berriekin jantokietan. Bueno, gauza interesgarri handiz, hau bakarrik nola baitere gainazaleko kontu bat, baina gaur ikusten du zein den horratzen dagoen filosofia. Bai, nik uste merezi du Josu minutu pare bat hartzea, bertze galdera zail bati erantzuteko, zeren jende handitzek erranen du. Ados nago, gustatzen zait handitzuen filosofia, baina nik publikoa nahi dut sustatu, publikoaren aldeko naiz. Bueno, egia da, eztabaida hori gizartean dagoela, komunitate batzuetan beste batzuetan baino gehiago, ikastolok gure burua erabat publikotza daukagu. Bai, egia da, gaudela administrazioaren menpe, baina gure ikastolak kooperatibak dira, gurasoak dira proiektu horren jabeak, gure kooperatibak ia guztiak direlako gurasoen kooperatibak. Kooperatiba horietan gurasoek dituzte erabakiak hartzeko ahalmena, eta erabakitzeko ze hezkuntza nahi duten beraien seme-alabentzat, eta hori egiten dugu erabat modu demokratikoan. Ikastolak herritik sortu ziren, garai batetan non ez zegoen euskarazko hezkuntzarik, non indarrean zegoen hezkuntza sistemak ez zituen asebetetzen familia askoren desioak, eta ikastolak sortzen dira horri erantzun bat bezala, ez? Euskerak bizirik irango bazuen hezkuntza sisteman txertatu egoteak ikusten zen hil edo biziko kontua zela, eta garai hartako hezkuntza enziklopediko eta gogor horri aurre egin zioten beste hezkuntza moto batekin, ez? Neskak eta mutilak espazio berdinetan sartuz, lehenengo aldiz hezkuntza sisteman, eta ez hori bakarrik, neskei eta mutilei kurrikulum berdin bat jarriz. Ze ordura arte, neskei irakusten zitzaien josten eta mutilei beste gauza batzuk. Horan ikastoak hor egiten dute apostu hori, eta bete esaten dugu, herritik sortu garela horregatik, garinelako herriaren borondate baten isla dira ikastolak, eta jarraitzen dugu herriaren alde lan egiten. Gure bokazioa erabat publikoa da, zerbitzu publikoko erakundea gara, ez dugu inongo irabazteko asmorik, eta bai, uste dut, publiko-pribatu eztabaida horretan kontu asko daudela aztertzeko. Garbi dago gizartean momentu honetan berdintasunak toki garrantzitsu bat betetzen duela, eta ikastolok betidanik egon garela irekita eta prest baita ere izan dugulako gizartearen aldaketan eta euskararen presentziak eta iraupenak ere behar duela kanpotik datozen pertsonekin kontatzea, beti gaude irekita, eta uste dugu zerbitzu publiko hori benetan gure ikur bat dela, beti izan da, eta nik ez nuke eztabaida mugatuko hori ez, publiko edo pribatu horretara. Daudelako beste bide batzuk, eta gure izaera juridikoa kooperatiba da, eta nik uste dut gure zerbitzu publikoa dela gure ikurra, eta nik hor ematen diot garrantzia. Egia da, zenbaitetan gure eraikuntzak ere gurasoenak dira, kooperatibistenak dira, eta horrek ekartzen du diru ekarpen txiki bat egin behar izatea. Baina egia da, inungo kasutan ez dudala ezagutzen inor diru kontuengatik ikastolara joan ez denik edo ikastolak hartu ez duenik. Beraz, irekita gaude guztiz, gure esperientzia, gure heziketa irekitzeko etorri nahi duen hori, eta gure saiakerak baita ere horiek dira, ez? Kanpotik datozen pertsona hauek integratzea gure proiektuan, horrela uste dugulako integratuko direla baita ere modu egokian gure herrian. Esker dizu, Josu, gai zai horri heldu izana. Demagun konbentzitu duzula norbait hemen ikusten ari zena. Nafarroan, non baditugu ikastolak, zenbat ikastola ditugu? Nafarroan 15 ikastola daude, oso mota ezberdinetakoak dira, eta beti saietzen gara egokitzen lurraldera. Iruñerrian daude 3 ikastola handienak, Iruñan dago Jaso ikastola, Zizurren San Fermin ikastola, Atarrabian Padeziganda ikastola, gero baitugu Sakanan 2 ikastola, bai Altsasun eta bai Etxarrin,
Baztanen baditugu ere badugu ikastola Elizondon, Bortzirietan, Beran eta Lesakan, eta gero ja Erribera aldean baditugu ikastolak baita ere hori ez, Tuteran, Bianan, Lodosan, eta gero hori ez, herrialdean Tafallako ikastola, eta Lizarrakoa, eta Zangotzakoa. Horan 15 ikastola hauetatik 13 dira kooperatiba. Elizondokoa da udal eskola bat, eta Lesakako Tantinumerio ikastola da fundazio bat. Ordan, horiek dira ditugun ikastolak, tamaina oso desberdinetakoak, baina guztia partekatzen dugu proiektu berdin bat, horrek ematen digu izugarrizko indarra, partekatzen ditugulako bai guk bertan sortzen ditugun ikasmaterialak ikastolen elkartetik, eta sare oso bagara Euskal Herri osoan, eta horrek ere bereizten gaitu beste hizkuntza batzuetatik. 113 ikastola gara momentu hontan, ia 60.000 ikasle, badaukagu hori ez, material propioak egiteko ere aukera, eta material horiek oinarritzen dira gure printzipio pedagogikoetan, aipatu ditugun balioetan, kompetentzietan, eta gure hurbiletik abiatze horretan, euskaratik eta euskaraz mundura irekita dauden ikasle nahi ditugu eta gure materialak horretan laguntzen dute, eta material hauek partekatzen ditugu baita ere, erabili nahi duten ororekin, eta hainbat eskola publikotan ere erabiltzen dituzte, ikastolen elkarteak ekoizten dituen materialak. Bueno, hortxe, 15 ikastola horiek, ez dakit etorkizunean gehiago egonen diren, Josu, hor zerbait burutan duzuen, ez? Bueno, ez da erreza momentu hontan hori, ez? Jaiotze tasak ere beruntz doaz, gure helburua da ikastolak sendotzea, indartsuak izatea, eta erakargarriak etortzen diren familientzat, eta guretzako hori ez, komunitatea da garrantzitsua, eta komunitate horiek elikatzea da gure helburua, eta komunitatea osatzen dute ikasleak, erdian jarrita, familiak, irakasleak, gainerako langileak, eta beti uztartuta da lotuta dauden herriarekin. Akituko dut galdetzen, hain zuzen ere, ikastolen ikurra den Nafarro oinez horrekin, Tafallan izan zen ganden urtekoa, aurten gainera zuri hurbiletik ukitzen dizu, Josu, Etxarri Aranatzen. Hori, aurten Etxarri Aranatzen, berriz bueltatzen da oineza 4. aldiz Etxarriko ikastolara, sakanara, eta beti da pozgarria hori etxe ondoan, holako festak benetan ospatzea. Urriaren 8an, okerrez banago? Hori, aurten aurreratzen da, ez da izango ohiko 3. igandean, 2. baizik. Bueno, hortzen, Nafarro oinez hitzordu garrantzitsua ikastolen munduan, eta, aipatzen genuena, martxoa hasieran, 6etik 11 segurazki, egon adi, erekiko da, matrikulazio epea, udaren ondotik, hasten den kurtso horri begira, 15 ikastola horiek Nafarroan, hori, erraten zuen moduan hemen Josu Reparazek, pertsona hobeak egiten, ez bakarrik pentsatzen dut, nolabait ere, buru lehiakorrak, baizik eta nolabait ere gizarteratzen eta elkarlanean aritzen diren pertsonak. Josu Reparaz, Nafarroko ikastolen elkarteko zuzendaria, gaur gurean hemen egon da, mila esker handiz, tarte hau hartzeagatik. Mila esker zuei. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Zizur nagusiko ardoi urbanizazioko parterre eta berdegune berrietan obrak hasi dira. Lanak Iruña Medioambiental SL-ek eginen ditu 185.000 eurogatik eta 60 eguneko epea dute jarduketa egiteko. Inbertsio horren ondorioz, Belaskoain etorbideko egungo sorobila, hiribaso lineal, loratu eta iraunkor bilakatuko da, bertako zuaitz eta zuaiska bizi eta koloretsuekin. Eta 2023aren hasieran Antsoaingo udalak idaki futbol zelaiaren argiztapena berritu du, LED fokuak instalatuz antzinako foku halogenoak ordezkatzeko. Argi Iruña enpresak egindako lanak 26.000 euroko kostua izan du, eta energia aurrezteaz gain, kirol eremu honen argiaren kantitate eta kalitatea handitzeko ere balio izan dezake. Eta udalaren eta Gazte Berriak Antsoain eta Gazte Berriak Saskibaloi klubaren arteko urteko lankidetza hitzarmenak sinatu dira, bertze urte batez.
Eta Iruñan, beldurraren alderdi bikoitza, kontrol teknika gisa, baina baita ere aldaketa sozialaren eragile gisa ere, Ziudadelako mistoaren publiko erakusketa baten erdigunea izanen da. Maslow Industries, Iruña, eta La Trastera, Tarragona taldek sortutakoa da pandemia garaian. Eta baita ere 2022an 36.400 bisitari izan zituen turismo bulegoak adierazi du, sektorea pulsua berreskuratzen ari dela, nahiz eta pandemia aurreko zifretatik urrun egon. Gorakada argia da, batez ere nazioarteko turisten susperraldiari dagokionez, horien kopuruak 2021koak baino 2 aldiz handiagoak direlako. Eta astelehen honetan, azkenik, gaur itxiko da Mexikoko Yucatan penintsulara egingo den Inti ibilbiderako udalaren 2 beketan parte hartzeko epea. Interesa dutenek 18 eta 25 urte bitartekoak Gazteria unitatearekin harremanetan jarri beharko dute gazteriaabilduapamplona.es helbide elektronikoan. Bueno, eta gaur literaturaz solasta tokatzen zaigu, noiz behinka halaxe egiten dugulako, baina gaurkoan gainera, hitzordu garrantzitsu bat dugulako hemen, Iruñako inguru hauetan, Iruñerrian Antxoainen zehazkiago izan ere, Comic Boom izeneko jaialdia, bere 4. edizioan, gaur bertan hasten da, komik eta ilustrazio sozialari buruzko 4. edizioa dena, eta hain zuzen ere, Comic Boom hau zer den gehiago ezagutzeko, Amaia Nausiarekin egonen gara, bertako antolakuntzan dabilena, eta gaur tartetxo hau hartu dena gurekin solasteko, beraz mil esker handitz, eta ongi etorria, Amaia? Eskerrik asko zuei. Bale, lehenik eta behin zuri galdetuko dizut, zuzenean, Comic Boom, zer da, konta iguzu pixka gehiago? Bueno, komiki eta ilustrazio sozialaren jardunaldiak dira, bakizu eta esan duzu bezala 4. edizioa da, eta gure helburua da pixkat komikiaren ere beste eginkizun horretaz hitz egitea, ez? Baduela ere helburu eta komikiek izan dezaketela paper iraultzaile bat, baldin eta gai sozialak lantzen dituztenean, eta horregatik uste dugu komiki booma bilakatu dela eta Antxoain bilakatu dela estatu maila mederen gai sozialen erreferente, ez? Komiki sozialen eta ilustrazioen sozialen erreferente, eta hori da ardatz nagusia. Egia da ere aurten, 4. edizioan gaudelarik, azpimarra jarri nahi izan dugu ere generoaren perspektiban, eta emakume egile gehiago gonbidatzeaz gain, badaudelako, da oso onak direnak ere, gai feministak ere landu nahi izan ditugu, eta bestalde ere, Euskal Herrian kokatuta gaudelarik, euskarari ere bere papera ematea, eta horregatik ere aurkeztuko diren hainbat lan ere euskaraz izanen dira. Orduan, 3 helburu horiek ditugu, gai sozialak eta iraultzaileak landu, emakumearen papera ere erdigunean jarri, eta euskarari ere protagonismoa eman. Gai sozialak diogunean, aipatu dituzu batzuk, orokorren ari gara gerrarekin zer ikusia dutenak, genero gatazkarekin, klase ardatzarekin, ingurumenarekin, askotarikoak ez, pentsatzen dut, gai haunitz aurkituko ditugula bertan. Aurten nik uste dut daudela gai dekolonialak, klasearekin zer ikusia dutenak, genero arrakalarekin ere harremanetan dauden gaiak ere baditugu, eta gero, historikoak ere, ez? Kasilda bezalako figura simboliko eta historikoak ere ardatz bezala hor ditugu. Orduan, hainbat gai beti ere saiatzen garelarik eraldatzaileak edo iraultzaileak izaten, gure bintzat. Hori da helburu. Komiki boom, zertaz? Komikien boom batean gaudelako, edo komikekin boom egin nahi delako, nondik datorri zena? Estanda egin nahi dugu eta pixka eta apurtzaileak ere izan, hori da helburua. Boom batetan gaudela, nik uste komikiak beti egon direla modan, baina zentzu honean, eta egia da gure 4. jardunaldia dela hau, eta geroz eta ikusle gehiago gerturatzen zaizkigula,
jardunaldi hauen ondorioz irakurle talde bat adibidez sortu da, Antsoainen, komiki sozialaren inguruko irakurle taldea, gero helburua ere bada, eta aurten ere izanen dugu horrela txikienak ere gerturatzea komikiarengana, eta bueno, adibidez tailer bat antolatu dugu txikientzat, orduan, bueno, ere alde horretatik, bai. Espainiako edabideetan eta Twitterrean betxizu txiste batzuk egingo dituztela horrekin segurazki ere. Amaia, galetu nahi dizut, hain zuzen ere gaur hasten da egitaraua, ez dakit, dut eguzu, ze gauzak, ze hitzordu ditugu. Bai, gaurtik aurrera ja baditugu martxan bi erakusketa, ze hori urtero egiten dugu, ez? Erakusketak herrian bi puntu ezberdinetan kokatutako erakusketak dira, lehenengoa Antsoaingo liburutegian izanen duguna, eta bigarrena Txokogorrin, ez? Txokogorri eta liburutegia, eta Antsoaingo antzokia, hiru erdigune edo hor dago lokalizatuta komikibuma, eta lehenengo erakusketari dagokionez, ja gaurtik aurrera ikusgai dagoena, baina bihar etorriko zaizkigu otsailaren 7an bi egileak, Spray, aski ezaguna duguna, eta gero Javier Traite, katalana dena, eta beraiek aurkeztuko digute, hain zuzen ere, erakusketan ikusgai dagoen beraien komikia, Historia disparatada de la monarquia izenekoa. Biharko saioan, arratsaldeko 7etan, gure Antsoaingo liburutegian, bi egileek azalduko dizkigute komikiaren nondik norakoak, eta pixkat horren monarkiak izan duen ibilbidea estatuan, horrei buruz hitz egiteko aukera izanen dugu. Eta bigarren erakusketa, ere gaurtik aurrera ikusgai dagoena Txokogorrin, eta amaitu arte, euskaraz eginiko komiki baten inguruan, ordu txikietan izenekoa, eta gero ere bere bi egileak gurekin izanen ditugu, Irantzu Pikero eta Fertxu Izquierdo. Gainera, Irantzu eta Fertxuk egin dutena da, hori esan bezala, ez? Gu komikien zaletasun hori ere zabaltzeko helburuarekin, gonbidatu ditugu biak, eta antolatuko dute otsailaren 10ean tailer bat txikienei zuzenduta. 10-12 urte bitarteko aurrek parte hartu dezakete, eta helburua izanen da fanzine bat egitea, modu kolaboratibo batetan, guztien artean pertsonaiak osatuko dituzte eta sortuko dituzte, eta gero ere, fanzine hori sortu ondoren, aukera izanen dute inprimatzeko, eta lagunekin eta familiarekin partekatzeko. Horiek dira bi erakusketa nagusiak, Historia disparatada de la monarquia Antsoaingo liburutegian, eta ordu txikietan Txokogorrin. Horiek dira erakusketak modu iraunkor batetan egonen direnak, eta jendeak izanen du aukera harturatzeko eta ikusteko. Baina horretaz gain, eta urtero bezala, antolatu ditugu komikien aurkezpenak, emanaldiak, eta bar. Baina gauzu ere horri buruz hitz egin dezakegu. Noski baiet. Eta ordenean joatearren, ze gauza asko ditugu antolatutak, otsailaren 9an, etorriko zaigu Ruben Uceda, egilea, gurekin izanen dugu, eta berak, hori, lego justu aipatutako, Kasilda figura historikoaren inguruan, beti, nik uste dut aski ezaguna dela, Euskal Herri mailan, Kasilda, donostiarra, iraultzailea, anarkista, borrokalari sutsua, eta orduan bere figuraren inguruan, Rubenek egindako komikia aurkeztuko digu, Kasilda revoluzionaria. Eta, izanen da, otsailaren 9an Txokogorrin, arratsaldeko 7etan. Gonbidatu nahi izan dugu ere, eta bertan parte hartuko du, Antsoaingoa den, Antsoaindarra den Juanito, dokumental baten egilea, Kasilda, el eco de los pasos, izeneko dokumentala, eta, bera ere izanen dugu gurekin. Horrela izanen dugu tartea Kasildaren figuraren inguruan solasteko eta hitz egiteko. Gero, otsailaren 11an, egin duguna da, badakizu eta hor egitarauan ere jasota dago, otsailaren 16an, Antsoaingo antzokian, emanaldi bat izanen dugu, eta proiektatuko dugu Blakiz Beltza 2, Ainhoaren pelikula, eta otsailaren 16an osteguna Fermin Muguruza gurekin izanen dugunez, pixkat hau berotzeko eta giroa prestatzeko antolatu duguna da otsailaren 11an, larunbatean, Bermu komikilari bat.
Orduan, gonbidatu dugu Black Beltza biren zera ilustratzailea den Susana Martin, eta gainera Susana Martin gure kolaboratzailea da, pasaden urteko jardunaldian, 3. edizioan, bera izan zen kartelaren egilea. Eta gainera oso kartel arrakastatsua izan zena, eta oso harrera ona izan zuena. Orduan bera, otsailaren 11 larunbatean, egonen da gurekin, eta bermu baten bueltan, pixka kontatuko dizkigu pelikularen nondik norakoak, nola izan zen produkzioa eta sortzea, eta guzti horren inguruan hitz eginen dugu. Eta gero, otsailaren 16an, Fermin Muguruzarekin izanen dugu aukera pelikula ikusteko. Esan beharra dago ere, jardunaldietan antolatzen ditugun ekintza guztiak doakoak direla. Libreak, eta aforoa bete arte, baina bai pelikularen kasuan sarrerak aldez aurretik eskuratu behar dira, 3 euroren truke, Antxoen Udalaren webgunean. Orduan, jende animatzea, ze normalean agortzen dira, eta orduan, alik eta lehen hauek hartzea. 16 zer tokatzen da, hortzeguna, ez? Okerrezpanago? Bai, osteguna egun hona da, ez? Hola pelikula bat ikusteko, arratsaldeko 7:00, eta Fermin ere gurekin izanen dugunez ere, aukera izanen da ere, eztabaida bat antolatzeko berarekin, galderak egiteko, eta bar. Claro, pelikula hori ikusteko bai, Amaia, igual Black Beltzaren lehenbizikoa ikustea komuniko dela, hori bai. Bueno, nik egia esan da, aitortu behar dizut, bigarren hau ez dudala ikusi oraindik, orduan ez dakit historiak harremana duen jarraipena ematen dion edo ez. Orduan, nik beti gomendagarria da, bai, Black Beltza ikustea, orduan aukera polita da, hori da, ikusi ez duenarentzat Black Beltza ikusteko, eta gero beste hau egiteko. Baina, aitortu behar dizut, ez dakit jarraipena den edo ez, hori ikusiko dugu. 16an izanen dugu aukera zuzen ere hori ikusteko. Amaia, 16an akitzen da Black Beltzarekin, horrek izen da jardunaldia? Ez, badugu festa bat, amaiera festa bat, ospatzeko gogoz gaude, eta, giroak horrela albidetzen duenez eta gogoz gaudenez, eginen duguna da amaiera festa bat, otsailaren 17an, dela ostirala. Oda, ostegunean daukagu proiekzio hori, eta ostiralean festa bat, arratsaldeko 7:00 aurrera Txokogorrin, Polvorin Fest izenekoaz, Fantinoteka de Komik El Polvorinek beraien eskutik antolatu dugu, horregatik izena Polvorin Fest. Eta, festa egiteaz gain, dantzatu horretaz gain ere, aukera izanen dugu, beste 2 proiektu ezagutzeko, lehenengoa da, Jurrikain egilearen eskutik Iruñea Redimida komikia, eta gero beste proiektu bat oso interesgarria iruditzen zaiguna, Lizarraldekoa dena, fanzine bat, Fanzinerosos izenekoa, non, fanzine horretan, komikia, kontakizunak, hainbat kontu lantzen diren, eta, beraien proiektua ere ezagutzeko. Eta azkenik, itxiera emateko saioari, festa honi, aurtengo kartelaren egilea da Don Rogelio egilea. Don Rogelio da valentziarra, komiki egilea, tatuatzailea, eta baita ere musikaria da. Oso, ikusten duzunez, polifazetikoa, bera. Orduan, arratsaldeko 8:00 bere proiektua aurkeztuko digu. Bera, bada 2 komikien egilea. Aukera egonen da ere berarekin hitz egiteko horri buruz. Baditu oso interesgarriak diren 2 komiki, Desde Abajo eta Tierra Muerta. Baina, kasu honetan ere etorriko da pixkat musika jartzera, bere proiektu musikalarekin, badu talde bat Tumba Swing izenekoa, orduan berak musika, giroa jarriko du musikarekin, eta, hor musikaren bueltan, aukera izanen dugu espoteatzeko eta gustora egoteko, ere salgai egonen dira kamisetak, komikiak, jardunaldietan aurkeztutako komikiak, liburuak eta bar. Orduan, horrekin itxiera jarriko diogu. Ere, ahaztu zait aipatzea eta guretzat hori nahiko garrantzitsua da ere, esan bezala, gure helburua da komikia lantzea, saletasun hori piztea eta beti ere gai sozialen inguruko, komikien inguruko lanketa hori egitea herrian, eta orain dela urte pare bat, edo 3, ez dakit, ez nago ziur, baina sortu zen irakurle talde bat, komikien irakurle talde bat,
batzen direnak, komiki baten irakurketaren bueltan eta komentatzen dutenak, eta hauek antolatuta, irakurle taldeak antolatuta, otsailaren 14ean, gonbidatu dute, beraiek irakurritako komiki baten egilea, Su Otero, eta berak Voces de Chimalpopoka komikia aurkeztuko du. Orduan, ere interesgarria dago ikustea nola komiki bumek baduen ere ibilbide hori, eta pixkat haratago ere joateko gaitasuna izan dugula, irakurle talde bat sortu delako, eta baina, hala eta guztiz ere hori, gonbidatuak zaudetela guztiok, ikusi bezala badaude aukera pilo bat, aurkezpenak, erakusketak, emanaldiak, eta nola ere festa ere bai, 17an, bederen, animatzen zaituztegu etortzera eta gurekin partekatzera ospakizuna. Komikibun beraz, komiki eta ilustrazio sozialari buruzko 4. jardunaldia. Ikusi duzu, egitarau aski oparoa, ez da dena buruan irukitzea posible, hemen Amaia kontatu digun 1001 kontu daudelako. Amaia hori bai, informazio gehiago bilatzeko, pentsatzen dut webgunean nonbaiten aurkituko dugula? Bai, hori da, Komikibumaren webgunean, googleatzen baduzute Komikibum, Komikibom, litzateke. Komikibom, oroitu. Komikibom.org, hor webgunean baduzute aurtengo egitaraua, aurreko edizioetan ere landutakoa, eta pixkat gehiago jakin nahi duenak proiektu honi buruz, hor badu ere informazioa, orduan, gonbidatzen zaituztegu ere salseatzera hor webgunean nahi izan ezkero. Aukera bikaina, Komikibom jardunaldi hau, Antxoainen hementxen bertan, ikusi duzu, gainera, kontu interesgarri handana batekin, oraintxe bertan martxan erakusketa horiek Amaiak aipatu dizkigunak, eta gero ere, bertze hitzordu handana bat, horietan akaso ezagunena, edo entzutetsuena, Otsailaren 16an, hor Plakiz Beltza 2 Ainoa filma proiektatuko da, eta bertan ere Fermin Muruza egonen da, eta 17an berriz, besta, guzti horri itxiera emateko. Amaia, eskertzen dizugu pile bat, eman diguzun informazio guzti hau, erraten genuen bezala, hoxen buruan irukitzea ezinezko, beraz, saltxeatu gehiago, eta aprobetxatu ezagutzeko. Esker hon Amaia. Bale, zuei, agur. Hauxen dena gaurkoz, astelehen buru zuri honetan eskaintzeko genuena, bihar ere asteartean hemen egonen gara, printzipioz. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Hauna da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.